aitzazu horrek zure herietzak kristauen nahi lan izan zen. Momentu horretan zendeainean zertako igozen zerafinek eta zaintziduen gertuen artean. Eta hirugarren egunien euretan zure zantuan zartuz. Jangoikoak zeruko erregina izendatu zituen amabi izarretako koroa bat zure turman izan zen. Hortik aurrera, zeruan zaude zantu eta engel guztiekin batera. Bihontzeko amalote zure gorpunde eta koroan zan misterioak zure erregatzen barriak handarik. Misterio zantu horien dukartez, babezu nazazu errupizko ama horren eta emon Kristuzu betiko bizitza. Jesu Kristo, gure jaunaren dukartez. Amen.
Agur, Maria. Eta Salome bat, Karolari, Bainako Deskartza